Kaixo, gaurko bideoan ikusiko ditugu zikloak batez ere, eta hauekin lotuta, aukera bakarrak, nik deitzen dudan aukera bakarrak, izen bat posible bakarri dagoenean nola esaten dugun, edo nola izendatu behar dugun, eta gero ja, erradikal berezi batzuen izenak. Zer diren zikloak, hori lehenengo gauza? Zikloak dira konposatu organikoak, baina kate printzipala izango da ziklo bat. Orain arte ikusitu kate guztiak linealak izan direla, hau da, lerro batean, kasu honetan izango dira zikloak, hau da, ez dagongo muturrik. Hemen, beste konposatu guztietan bezala, karbono kopurua ezberdina izan daiteke. Orduan, imaginatu, 4 karbonoko ziklo bat daukagula. Ingo genuke. Hau da gure zikloa eta orain beti bezala hidrogenoak jarri. Orduan, karbono guztiak, fijatzen bazarete, badauzkate 2 lotura euren inguruan. Beraz, 4 izateko, goratu karbonoak beti 4 lotura izan behar dutela, behar ditugu 2 hidrogeno. Hau laburtzeko, guk bakigunez, zikloak direla, karbonoen artean loturak eta karbonoen artean loturak daudela, horrela jarri beharrean egiten duguna da zuzenean horrela egitea. Forma geometrikoa bakarrik egitea eta horrela adierazten dugu hau ziklo bat dela. 4 karbonoko zikloa, zergatik mutur bakoitzean gu badakigulako dagoela karbono bat. Orduan, hori jakinda, bakigu mutur bakoitzean karbono bat, eta loturak nolakoak diren arabera zenbat hidrogeno gongo diren. Hemen bezala, lotura bakunak badira, bakigu mutur bakoitzean 2 hidrogeno gongo direla. Imaginatu beste kasu batean, hau jartzen dudala. Lotura hau bikoitza da, beraz, nik badakit mutur hauetan dauden karbonoak izango dutela bakarrik hidrogeno bat. Hau forma garatuan jartzean jarriko nuke horrela. Baina beti erabiltzen ditugu forma laburtuak, hau eta hau. Arauekin ja badakigulako ze konposatu den, hau da, mutur bakoitzean karbono bat, eta behar diren hidrogenoak lotura motaren arabera. Nola deitzen dira? Hau nola deituko genuke lineala izango balitz? Karbono kopuruarekin hasiko ginateke, lehenengo kasuan nago, karbono kopuruarekin hasi, eta beraz, 4 karbono bat dira, but. Eta lotura guztiak bakunak, beraz, amaiera edo atxizkia anoa. Aldatzen den gauza bakarra da, ziklo jarriko dugula aurretik. Ziklo butanoa. Bigarren kasuan. Nola deituko genuke lineala izango balitz? Argi dago, enoa amaituko litzatekela lotura bikoitz bat dagoela. Eta orduan, dagoelako orduan. Lehenengo gauza, pentsatu behar genuen lehenengo gauza da, zein izango den gure lehenengo karbonoa. Klaro, lineala bada, 2 aukera daude beti, mutur batetik hastea, karbonoak zenbakitzen, edo beste muturretik hastea, karbonoak zenbakitzen. Kasu honetan, ez daukagu muturrik, beraz, nondik hasiko gara, nahi dugun lekutik. Beraz, ze bilatiko dugu beti, lotura bikoitza daukan karbonoarentzako zenbakirik basuena. Beraz, egin dezakegu, hau lehenengo karbonoa, 2., 3. eta 4. Zergatik ematen diodalako karbono honi, hau da, lotura bikoitza duen karbonoari zenbakirik basuena. Beste aukera. Zan dezakezue, baina baita hemendik hasten banaiz eta eskerrerantz mugiten banaiz, horrela egiten badut, lehenengo karbono hori izatea, baita ere gauza bera egiten ari naiz. Hau da, honi lotura bikoitza daukana, lehenengo karbonoa dela esatea, eta orduan zenbakirik basuen amatea. Eske hauek biak aukera berdina dira. Azkenean nik 2 aukerak izendatzen baditut, gorria eta berdea,
Gorriaren kasuan, eukiko dugu ziklo but bat enoa. Aukera berdean, baita ere, ziklo but bat enoa. Izen berdina, bale? Orduan, kasu honetan zer gertatzen da? Bat hau, ez dugula esaten, zergatik, bakarri daukalako gauza berezi bat, eta orduan, gauza berezi horri berdin zaite radikal bat, kasu honetan lotura bikoitz edo hirukoitz bat, zerbait berezirik badauka, gure karbono hori, gauza berezi hori daukan karbonoa, beti izango da lehenengo karbonoa. Orduan, kasu hauetan, bakarrik, konposatu honen izena, esango dugu dela ziklo butenoa. Ez dagoelako beste aukera bat. Norbaitek esaten badit ziklo but bi enoa txarto egin du. Beti eman behar diogulako zenbakirik basuena berezi hori daukan karbonoari. Kasunetan zer daukagu berezi? Lotura bikoitza. Orduan beti lotura bikoitza hori non egongo da? Lehenengo karbonoan. Bakarrik gauza bat badago, gauza hori egongo da lehenengo karbonoan. Hau da, aukera bakarra da but bat enoa izatea. Eta aukera bakarra denean ez dugu zenbakia aipatzen. Orduan, hor daukagu ziklo butenoa. Beste adibide bat. Kasu honetan. Azten naiz karbonoak zenbakitzen. Beti bezala, zerbait berezirik badaukagu, lehenengo pentsatu behar dugu nola zenbakitzen ditugun karbonoak. Orduan, kasu honetan argi dago, lotura bikoitz bat egon behar dela lehenengo karbonoa. Adibidez, aukeratuko dut, hau dela nire lehenengo karbonoa. Eta orain, urrengo gauza, norantz mugituko naiz, hau da, zein izango da bigarren karbonoa? Hau? Ala hau. Lotura bikoitz hori lehenengo karbonoan egoteko, norantzkoa izan behar da eskumarantz. Eta horrela, lehenengo eta bigarren karbono artean egongo da lotura bikoitza. Ezkerra alderantz joaten bagara, segertatuko zaigo, hau jartzen badugu bigarren karbonoa dela, lotura hau ez dela egongo lehenengo karbonoan, baizik eta laugarrenean. Eta zan dugu lehenengo karbonoan nahi dugula. Beste aukeraren bat izan daiteke, beste edozein karbonotan jartzea lehenengo karbonoa. Hau da, adibidez. Hau aukeratzen dutela nire lehenengo karbonoa. Orduan, kasu honetan, ze norantzko hartu behar dut? Lotura bikoitza lehenengo karbonoan egoteko norantzkoa. Hau da, ezkerrerantz. Hau izango da bigarrena, hirugarrena eta laugarrena. Baina ikusiko dugu bi kasu hauetan izena berdina dela. Konprobatuko dugu, Hau da, kasu honetan, aukeratu ezakezu zuek zein den lehenengo karbonoa, baina pentsatu lehenengo karbono horretan egon behar dela lotura bikoitza. Egingo ditugu bi aukerak zuek ikusteko gauza bera dela. Orduan, lehenengoan, gorria, ziklo, buta, bat, hiru, dienoa. Eta bigarren kasuan, baita ere, ziklo, buta, bat, hiru, dienoa. Eta esan dezakezu, orduan, aukera bakarra, hasta bi lotura bikoitza egoteko. Ez, pentsatu, bi lotura bikoitza egoteko beste aukera bat, izan daitekela, hau, biak jarraian, posible da, segertatuko litzateke, karbono honek ez zituela izango hidrogenorik. Lau lotura ditu ja, eta beraz ez du behar hidrogenorik. Hemen argi dago zein izango da gure lehenengo karbonoa, hau, eta norantzkoa, basuek aukeratu zergatik, bai eskumarantz, bai ezkerrerantz, lotura geratzen da lehenengo karbonoan, Orduan, adibidez onantza. Badazpada biak egingo ditugu, Onantza eta onantza aukeratuta. Eta zua ikusteko, azkenean berdin geratzen dela eta gauza bera dela, jarriko ditugu bi izenak. Gorria, ziklo, buta, bat, lau, dienoa. Eta aukera berdearekin baita ere, ziklo,
buta bat lau dienoa, bale? Hemen ikus dezakezue nola bi lotura bikoitz egon daitezke beste egoera batean, eta ez bakarrik lehen ikusi dugun bezala biak beste lotura bakuna bat erditik izan da, ez, bale? Baita ere jarraian egon daitezke. Horregatik kasu hauetan, jarri beharko dugu ze karbonotan dauden? Bai, bale? Ez delako aukera bakarra, beste aukera bat dago. Hau da gure aukera bakarra bi lotura bikoitz egoteko? Ez, beste hau posible da? Bai, orduan, aipatu behar ditugu hauek karbonoen zenbakiak? Bai, bale? Hori da saldu nahi dudana bi adibide hauekin, eta hori aukera bakarrarena ondo ulertzeko esan nahi duen. Bale? Lotura bikoitz bat egoteko aukera bakarra, kasu honetan, argi dago, hori beti izango dela gure lehenengo karbonoa, eta orduan aukera bakarra da lehenengo karbono horretan egotea lotura bikoitza. Baina kasu hauetan, bi lotura bikoitz egoteko aukera gehiago dago? Bai, baukagu hau, eta baukagu beste hau. Bale? Beraz, non dauden lotura bikoitz horiek aipatu behar dugu. Adibide gehiago. Adibidez, kasu honetan, izango litzateke ziklo pentenoa. Zergatik ez dugu jartzen ziklo pent bat enoa? Aukera bakarra delako, da bakarrik gauza bat daukagunez, kasu honetan lotura bikoitza, hori beti izango da lehenengo karbonoa. Berdin zait, lehenengo karbonoa hau izatea, ala hau, vale? Baina lotura bikoitza daukana beti da lehenengo karbonoa. Beraz, jarri lotura bikoitza nahi duzuen lekuan. Imaginatu, hor jarri beharrean jartzen dudala hemen. Konposatua berdina da, zer egin dugu bakarrik buelta eman. Vale? Hartu dugu konposatua eta egin dugu giro bat egin dugu eta horrela geratu da. Vale? Orduan, konposatu bat hartzen badugu eta biratzen badugu, ez da beste konposatu bat, da berdina, baina biratuta. Vale? Horregatik ezin du izan beste izen bat. Zuek buelta ematen baduzue, pertsona berdina jarraitzen duzu izaten. Vale? Batean ez dezarete aldatzen bakarrik buelta moteagatik. Orduan deitzen bazarete Mikel, pues Mikel jarraituko zu izaten. Beraz, konposatu organikoekin berdin. Vale? Konposatuari buelta emotea ez da beste konposatu bat eukitzea. Bakarri da buelta emotea. Beraz, bi kasu hauetan, aurrean daukagu ziklo pentenoa. Vale? Bi kasuetan. Vale, urrengo adibidean, zer daukagu? Ja daukagu lotura bikoitza eta erradikal bat. Orduan, linealetan jarraitu dugun logika berdina. Vale? Zer da kasu honetan garrantzitsuena? Lotura bikoitza. Orduan, beti loturak bikoitzak edo hirukoitzak izatea zenbakirik basuenak. Vale? Hau da, lehenago edo ahalik eta lehenik aurkitzea lotura bikoitza. Eta gero ja erradikala. Vale? Orduan, kasu honetan, lotura bikoitza lehenago aurkitzeko, pues, daukagu. Aukera hau, no? Lehenengo karbonoa hori izatea, eta joatea eskumarantza adibidez. Beste aukera, lehenengo karbonoa hori izatea, eta noranzko honetan joatea. Epa. Bi aldiz izendatut karbono hori. Vale? Beste aukera bat, lehenengo karbonoa izatea, hau, eta nantza. Vale? Orduan, gorria zergatik jarri dut? Bueno, zuek ikusteko ezin dela izan aukera bat. Vale? Gorrian jartzen bagara eta eskumaran joaten bagara, hau bada gure lehenengo karbonoa eta hau bigarrena, lehenengoa eta hau bigarrena, lotura bikoitza ez dago bigarren karbonoan, dago seigarrenean. Vale? Jarraitzen bagu onantza, non dago lotura bikoitza? Seigarren karbonoan, ez dago lehenengoan. Lehenengo karbonoan noiz dago? Bigarren hau bada. Lehenengo eta bigarren karbonoan artean, hor lotura bikoitza daukagu lehenengo karbonoan.
kasu berdean bezala, baina gorrian ez dago lotura bikoitza lehenengo karbonoan. Badago 6. Beraz, hori ez da izango aukera, vamos, inoiz ez. Vale? Ezabatuko dugu orduan ez liatzeko. Vale. Eta ja, hasiko gara beste bi aukera hauekin. Orduan, lehenengo aukera, berdea. Kate printzipala izendatzeko, lehenengo ziklo hitza, hor ez dago arazorik, gero 6 karbono daude, beraz, ziklo, X, eta gero non daukago lotura bikoitza? Lehenengo karbonoan, bat, enoa. Bale, eta zer falta zaigu? Esatea, metiloa non dagoen eta gogoratu erradikalak aipatzen direla hasieran. Beraz, hau izango litzateke, 4 metil ziklo X bat enoa. Vale. Eta aukera horiarekin izango genuke 5 metil ziklo X bat enoa. Vale, pues bietatik zein aukeratuko dut? Hau, berdea. Zergatik? Zenbakirik basuenak ematen dielako gauza bereziak dauzkaten bi karbonoei. Vale, horregatik aukera berdea. Imaginatu nik jartzen ditudala bi aukerak, vale, eta izendatzeko momentuan konturatzen naiz berdin izendatzen direla bi aukera horiek. Horrek zer esan nahi du? Konposatu berdina dela, hau da, bi izen horiek berdinak direla, orduan berdin zaigula, nola zenbakitu azkenean konposatu berdina lortzen dugulako. Beraz, aukeratu nahi duzuena, azkenean izena beti berdina izango delako. Vale? Eta, bueno, zikloak horrelakoak dira, vale? Arau berdinak, linealen arau berdinak jarraitzen ditugu, baina ez daudela muturrak. Vale? Orduan pizka bat aldatzen da, baina arauak berdin jarraitzen dute. Ze gertatzen da, beste gauzatxo bat, bi erradikal daudenean. Vale? Adibidez, kasu honetan. Bueno, ezabatuko dut lotura bikoitza, errazagoa saltzeko. Vale. Horrela, adibidez. Claro, zer gertatzen da zikloetan? Pues bueno, jarri dezakedala. Nire lehenengo karbonoa dela etiloa daukana. 1, 2, 3, 4, 5 eta 6. Eta bigarren aukera, jarri dezaket, pues bueno, metiloa daukanari. 1, 2, 3, 4, 5 eta 6. Eta azkenean bi aukera hauekin gure erradikalak daude lehenengo eta 3. karbonoan. Zein aukeratzen dugu? Vale, pues hau egiten da alfabetikoki. Hau da, zein doa lehenago izen batean? Etilo ala metilo. Etilo ez hasten delako. Metilo M hasten da, orduan. Lehenago esaten dugu beti etilo. Vale, pues kasu horretan, hau da, bi aukerekin lehenengo eta 3. karbonoan badaude, bueno, karbono berdinetan badaude erradikalak, zein izango da gure lehenengo karbonoa? Pues alfabetikoki izendatzeko momentuan lehenago doana. Gure kasuan aukera berdea, vale? Etiloa ez hasteagatik lehenengo karbonoa. Beraz, hau izango litzateke bat etil, bat etil, 3 metil ziklo hexanoa. Vale, eta behin zikloak ikusita, aipatu nahi dizuet baita ere linealetan, aukera bakarra daukagunean, zikloetan ikusi dugun bezala, ez dugula esan behar zein karbonotan dagoen, adibiderik errazena. Bi karbono eta haien artean lotura bikoitza. Posible da lotura bikoitza beste leku batean egotea? Pues ez daudelako lotura gehiagorik. Vale? Orduan hau, esango dugu et bat enoa, ez zuzenean, etenoa. Baina gauza bera adibidez,
metiloekin, Kasu honetan, adibidez, aukera gehiago daude metiloa beste leku batean egoteko? Ba ez, metiloak katearen erdian egon behar dira. Zergatik nik hau jartzen badut adibidez horrela, berdin zait tolestuta egotea katea. Hau katearen parte da, vale? Jarraitu ditzaket karbono guztiak arkatza edo boligrafoa altxatu gabe. Kasu honetan argi dago erradikal bat dela. Hau izango da nire kate nagusia eta hemendik beste adartxo bat ezin dut egin aldi batean pasatzea bakarrik arkatza truko hori ezin dut egin. Orduan kasu honetan ez da metilo bat izango, baizik eta kate nagusiaren parte. Beraz, 3 karbonoko kate nagusian erradikala egoteko aukera bakarra, hau da. Beraz, esan behar dugun non dagoen metilo hori edo erradikal hori? Ez, zergatik, aukera bakarra dagoelako. Beraz, hau zer da? Metil propanoa. Vale. Beste bat. Kasu honetan, ez dago beste aukerarik. Eta esango didazue, nola ezetz, hau. Ba ez, konposatu berdina da, baina buelta eman da, esan duguna. Nik hartzen baditut muturretik eta buelta ematen badiot lehenengo konposatueri, bigarrena lortzen dut. Baina, zalantzak bauzkazue lehenengoa, nola zenbakituko nuke 1, 2 eta 3, lotura bikoitza lehenago aurkitzeko. Eta bigarren aukera nola zenbakituko nuke 1, 2, 3, irizpide berdina jarraituz. Beraz, 2 kasuetan nola deituko genuke hau? Prop bat enoa. Beraz, aukera bakarra da lotura bikoitza lehenengo karbonoan egotea. Orduan, prop bat enoa deituko dugu hau? Ez daukalako zentsurik aukera bakarra dagoelako. Propenoa. Vale? Hau normalean izen abizenekin nahiko ondo ulertzen da. Hau da, nik klasean 2 Mikel badauzkat, esan behar dut zerbait gehiago ulertzeko ze Mikel hitz egiten diot. Baina, bakarrik Mikel bat izatekotan klasean, Mikel esatearekin guztiok enteratzen gara. Kasu honetan, berden. Bueno, eta ja aprobetxatuko dugu bideo hau erradikal berezi batzuen izenak emateko. Vale? Iso egitura daukagu erradikaletan karbono batetik zintzilikatuta daukagunean metiloa. Vale? Orduan, gero bakarri da zenbatzea zenbat karbono dauden. 3 karbono guztira, orduan prop eta zintzilikatuta daukagu karbono batetik metiloa. Beraz, hori da isopropiloa. Kasu honetan, isobutiloa. Eta beste egitura berezi bat da terk egitura. Vale? Honetan, karbono batetik zintzilikatuta dauzkagu 2 metilo. Beraz, gauza bera, baina terk aurrizkiarekin. Vale? Zenbatzen ditugu karbono guztiak, 5 dira, orduan terk pentilo, eta azken kasu honetan, gauza bera, baina terk butiloa. Vale? 4 karbono direnez. Listo, hauek baita ere. Deitu ditzakegu, adibidez kasu honetan isopropil deitu beharrean metiletiloa? Bai. Bigarren kasuan isobutilo deitu beharrean 2 metilpropiloa? Bai. Vale? Izen bereziak dira, orduan ikusten baldin baituzue, identifikatu behar dituzue. Baina zuek izendatzeko momentuan erabili ezakezue nahi baduzue betikoa. Vale? Kate bat izango balira bezala. Eta honekin ja bideo hau amaitzen dugu. Así que nada, pues urrengo bideo arte.